Bueno, gaur abenduan 3 da, euskerian eta ikastolen eguna, eta urtero bezala ospatzea eta aldarrikatzea nahi izan dugu, ez? Aurten berritxasun bezala, ospakizun aldarrikapen horrek ikastola barruan egin biharrian kalera eta aratzea nahi izan dugu. Festa eta aldarrikapen giro hau herrixakin partekatzeko. Segaitxik irten gaurten kale jiran kalera, ikusten dugulako euskeriak kalia daukala hain zuzen jokuan. Oinarte pentsau izan da, umiek euskeraz ikasiz gero, euskeria ero hizkuntzia salbauta egongo zala, baina gaur egun ikusten da, jende askok euskeraz ikasi arren, gero kalian ez da bera erabiltzen, ez? Guk pixkat jai eta aldarrikapen giruan, kalera eroan nahi izan dugu euskeria. Euskera eta euskal kulturia ikastolon bizkarrezurra dira, gure proiektuan funtsa hoxe dira, ez? Eta ikastoletan eta Arantzadin bertan sortu nahi dugu personalitate bat euskalduna izango dana, baina ez euskaldun alfabetatu hutsa izango dana. Eta euskaren aldeko autokontzientia ingo da dena, euskarak biziko dana modu kontziente baten. Eta segaitxik hori parte handi baten badakilako, jakintabelako, horren berri eukidabelako euskeria hizkuntza gutxitu da izan dela, gutxitupen prozesu bat izan dabela, eta horrek dakarren guztiakin, ezta. Eta orduan, sortu nahi dugun pertsona horrek nahiko ginuke duk euskeria autokontziente hori itzia eta inguruko munduan daren gainontzeko kultura eta hizkuntzekiko begirunia eukitzia, aberastasunez bizitzia inguruko aberastasun hori, baina beran erruak errixan sustraitzia, ez? Eta hori zera pixkat lortu nahi duguna. Olako egunekin importantea da gure kurrikulumean txertatzeaz gain, olako egunetan aldarrikapen mezuak, lanketak eikia, bereziki sortu nahi dugun pertsona eredu hori sortzeko prozesu luze bat bidalako. Ikastolantik urten eta 18 urteekin gaztiak ez dira urtetzen pertsona euskaldun kontzienteak izanaz, hori bizitzako prozesu bat da, hola ulertzen dugu, eta hemen nahi dugu hasizia erein hortarako.